Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abenduak 13 asteazkena da eta bi gonbidatu izanen ditugu, Pilar Buldain eta Marisa Leihun. No Parkineko plataformako kideak dira eta gaur Gurutze plazan, zehazki Zangozako kalean Lurpeko parkinaren inguruan eztabaidatuko dugu. Dakizuenez, Ibarrola alkateak udan etenaldi bat egin zuen parkin horren inguruan, eta hala ere momentu honetan kontsulta bat ireki dute parkin horren eta berrurbanizazio baten alde edo kontra egiteko. Beraz, Pilarrek eta Marisak zehaztasun gehiago kontatuko dizkigute eta proiektu honen nondik noratkoak kontatuko dizkigute ere. Beraz, elkarrizketa baino lehen, goazen betiko dukiarekin beti bezala. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1928an, ONCE, Organización Nacional de Ciegos de España, sortu zen. Urte batzuk geroago, 1975an, Carlos Arias Navarro gobernuko lehendakari izendatu zuten. Egun berean, baina 1987an, El Niño deitutako fenomenoak 106 urtez izandako elurte bakarra eragin zuen Guadalajaran, Mexikon. Aurrekoa 1881an izan zen. Eta bukatzeko 2002an, Ipar Koreak zentral nuklearrak berreraikitzeko asmoa anuntziatu zuen, behar energetikoei erantzun beharrean zela eta. Ginebran, Estatu Batuarrekin adostutako akordioen kontra zihoan hau. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik, Zunon handa, kantu berri bat gara. Zunon handa programari esker, Durangoko azoka Iruñerrira dator eta Jon Maiaren kantu berri bat gara, disko liburua aurkeztuko du Laban. Arratsaldeko 7etan Laban. Bestetik, Nafarraziak dokumentalaren emanaldia. Nafarraziak Hortzadar Euskal Folklore elkarteak Argentinara egindako bidaiaren inguruan egindako dokumentala eskainiko dute Burlatako Axular elkartean. Arratsaldeko 7:00. Ostegunean batetik eta gauetik Euria liburuaren aurkezpena. Fertxu Izquierdoren azken liburua aurkeztuko dute abenduaren 14ean, ostegunean 7:00 Txantreako biltokin. Bestetik, Zaldiko Maldikoko irakurle taldea sakonean itsasoa ikusten da. Ostegunean, Ilak 14 arratsaldeko 7:00 Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Patxi Zubizarretaren sakonean itsasoa ikusten da izango du hizpide. Idazlea bera bertan egonen da. Ekitaldia irekia da. Larun batean batetik Atortxurrok 28. Elkartasun jaialdiaren 28. edizioa eginen da larun batean Atarrabian. Arratsaldeko 4:00 hasi eta goizeko 6:30 bukatuko da jaialdia. Bestetik, Ane Etxegoienen kontzertua. Ane Etxegoienek bere azken lana aurkeztuko du Gaiarre antzokian. Festa. Festan dirikabe joan ziren pandemia urteei egiten die erreferentzia diskoak. Bertan, hainbat lagun gonbidatuko ditu. Haien artean abeslariak, musikariak, abesbatzak eta dantzariak. Berarekin ospatzera eta herri kantak interpretatzera. Arratsaldeko 8:00 hasiko da kontzertua eta sarrerak 20 euroan eskura ditezke. Jarraian, aurrendako antzerkia. Gure kanoa, txontxongilo antzerkia. Sanduztelaiko Zibiboxean, goizeko 12:30 ordu bat erditara. Eta bukatzeko tailerra, aurrendako sormengunea. Bali berdea, egutegi basatia, Sanduztelaiko Zibiboxean ere. Arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte bitarteko entzat zuzenduta 10 leku daude eta 2 eurotara. Izena eman ondotik zozketa izanen da. Amaitzeko igandean aurrentzako zinema. Superheroien familia. Hedbidek 11 urte ditu eta aitaren superheroi mozorroa txikitu egin du. Horregatik, aita ezinen da gehiago superleo izan. Baina bere bizitzak sekulako aldaketa jasango du aita ordezkatuz hiriko superheroi bihurtzeko aukeratzen dutenean. Superheroien familia filma eskainiko dute beltoken arratsaldeko 5:30.
Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Davalor kasua artxibatuta. Aier diren dimisioa behartu eta 3 urtera. Iruñeko instrukzioko epaileak auzia itxi du UPNek bultzatu zuena. Ikerketaren luzapena epezkanpo eskatu zela ondorioztatu du. Aurreko epaileak eta oraingoak ez diete deklaraziorik hartu ez lekukoei ez auzipetuei. Argazki nagusian aurten erretiratu diren medikuek ikastetxearen omenaldia jaso zuten. Mirra amaitzen duten medikuak erretiroa hartzen dutenak baino gehiago izango dira hurrengo 5 urtekoan. Eskuineko berrietan batetik gutxieneko pentsioak hilean 16 eta 127 euro artean igoko dira Nafarroan. Familia kargak dituzten alargunen prestazioa 14tik gora hazten da. Bestetik, PSOEk eta bere bazkideek amnistia legea bultzatu dute. Jarraian, oposizioak txosten bat eskatu du faroltxoak askatzean izandako akatsei buruz. Beste berrian, Gorenak bermatu du bizilagunen komunitateak etxe bizitza turistikoak beteko dituela. Eta bukatzeko, merkataritza ganberak CNTA bereizten du eta Zukami eta Nabraguain saritzen ditu. Diario de Navarrako argazki nagusian, PPko parlamentariek Alberto Núñez Feijóo txalotu dute hitza hartu ondoren. Bankurdinean, keinu serioarekin, gizarte segurantzako ministroa, Elmasaiz Nafarra, eta eskuinean, haurtzarokoa, Sirarrego. Izenburuan, amnistiarako lehen urratsa. Feijóok lege proposamena Kongresuak otsailaren 23az geroztik izan duen bilkurarik tristeena dela dio. Ezkerrean titularrean Sánchezen gobernuak ez dio zorra murriztuko Nafarroari, Kataluniari bezala. Kataluniako barkamenaren baliokidea den 550 milioi euro transferitzeari uko egiten dio. Behan, Davalor kasua itxi eginda akats judizial batengatik, eta ez da barrenera sartu. Aierdi kontseilariak dimisioa eman zuen, enpresari 2,6 milioirekin lagundu ondoren eta prozedura jarraitu gabe. Jarraian, PFZ-aren tarifa defendatzeko akordioa, 4% aurten eta 3% 2024an. UPNek eta Bilduk neurrietan eraginik ez izatea leporatu diote elkarri. Bukatzeko ostalaritza eta turismo ziklo berriak 100 ikaslerentzat tuteran. Garako titularrean, amnistiak gainditu egin du Madrilgo lehen izapidea, alderdi eskuindarrak horregon arren. PSOEk amnistia defendatu zuen, gaitzezpenen artean puztutako eskuinaren aurrean berriz elkartzeko garai berri bat irekitzeko. Argazki nagusian lider arima duen Txapeldunen ligako Reala. Real heldu batek Inter Milanean etxean 0-0 lortu zuen atzo Txapeldunen ligako multzoko lehena izateko eta multzoen fase gogoaingarri bati amaiera emateko behar zuen puntua. Eskuineko berrietan batetik 2024ako gutxieneko pentsioen eta alarguntasunaren igoerak. Bestetik, oposizioari kritika eginez defendatu ditu Azpiazuk bere azken kontuak. Jarraian, Netanyahuk Zisjordanian ere eskalandiko operazio bat egitea proposatu du. Eta bukatzeko ziurgabetasuna COP28aren azken jardunaldian Dubain. Berriako titularrean, EAJak eta PSEek atzera bota dituzte Jaurlaritzako kontuen osoko zuzenketak. Azpiazu, Ogasun sailburuak, esan du oposizioa aurrekontuen kontra egotea gidoiaren barruan dagoela 2024a hauteskunde urtea izanik. Konformismoaren eredua ordezkatzea eta jendeari bizkarra ematea leporatu dio EH Bilduk Jaurlaritzari. Argazki nagusian, Realeko Zazkarian, Inter Milaneko Fratesi eta Kalanoglurekin leian atzo. Handi egin du Realak. Txapeldunen ligan multzoko lider amaitu du talde txuri-urdinak partidarik galdu gabe. Behan, batetik, COP28 haserrea baretzeko aukera handirik gabe iritsi da azken negoziazioetara. Bestetik, hezkuntza legea, hizkuntza ereduekin. Hizkuntza ereduen aipamena mantenduta onartu dute EAEko hezkuntza legea, abenduaren 21ean. Argazkian Bilboarena bertsoen zain. Alboan, batetik, Manu Aier diren dimisioa eragin zuen auzia artxibatu egin du epaileak. Eta bukatzeko, abeltzainei behi haragia gehiago ordaintzeko akordioa egin dute EAEn.
Euskal Herria Irratiko berri nagusian eta bakarrean, Ibarrolaren aurkako zentsura mozioa aurkeztu dute Asiron alkate egiteko. Euskal Herria Irratiak jakin ahal izan duenez, EH Bilduk eta PSNek akordio politikoa lotu dute UPNren Iruñeko alkatearen aurkako zentsura mozioa aurkezteko. Joseba Asiron hautagai moduan proposatuta. Eta geroa baik eta zurekinek horren aldeko egiteko konpromisoa hartu dute. Haren aurkako zentsura mozioa gaur bertan erregistratuko dute, eta abenduaren 28an eztabaidatuko eta bozkatuko dute. Kaixo eta ongitorri gaurko elkarrizketara, gaurkoan Pilar Burdain eta Marisa Leiunekin gauden, No Parkingeko plataformako kidekin, arratsaldeon neskak. Arratsaldeon. Ibarrola alkateak udan gurutze plazan zehazki Zangotzako kalean eman zuen baimena lurpeko parkin bat egiteko. Baina udatik hona hainbat aldaketa egon dira, baimena eman du, obrak gelditu ditu eta barreko gauzak gertatu dira. Beraz, orain momentu honetan ze egoeran gauden zehazteko, ona etorri zarete ez, pixkat laburpen txikitxo bat egiteko. Zer gertatu da udatik hona? Bueno, begira. Udan aurribili ginen udaletxeak egiten zituen irregularitate guztien atzetik eta horrela. Eta, zorionez, abuztuaren 17an alkate Andreak erabakizun denboraldi batetarako etena. Nolabait, aztertu behar zutela, hausnartu behar zutela benetako beharrak eta abar. Eta hor, berak esan zuenez, bi aspektorengatik erabaki zuen bertan bera ustea. Ez zuelako gizartearen laguntzarik eta ez da ere erakundeen laguntzarik. Baina, hor gertatu zen ere, plenoan gehiengo batek aparkaleku honen kontra egin zuela eta bertan bera ustearen alde. Orduan, hor gelditu zen. Isilik, garai bate, egon ginen hor denbora bat, isilik ez genekila zer gertatzen zen, baina bitartean plataformakoak egin genuena zen inguruko parkinetako datuak eta hartu, eta hori gero Marisak azalduko dizue konkretuki. Baina hori izan zen pixka bat gure lana, aurreratzeagatik. Eta hortaz aparte, gauzak mugimendurik ez zuenez, arartekoarekin jarri ginen harremanetan adiskidetza mahai bat eskatzeko. Eta, arartekoa agertu zen, eta zertarako nahi genuen mahai hori, herritarren parte hartze prozesu hori nola egingo zen pixka bat hortaz hitz egiteko, ez? Herri parte hartzeak baduelako berarekin, datu bilketa, eztabaidak, beharrezkoa den benetan aparkaleku hori, eta abar, ez? Eta horren ondorio, eztabaidatu hango biztanle, komertzio eta abar, ez? Entitate guztiekin. Eta hori eman, ez zenez, hortaz hitzen egin nuen. Baina, arartekoak galdera egin zuen, baina udaletxearen erantzuna izan zen ezezkoa. Haiek, jadanik bazutela galdetegia prestatua, eta orduan horrekin egingo zutela nolabaiteko konsulta. Aurreko lan guztia gainetik pasatuta. Hola gauza, laizter atera zen egunkarietan, konsulta horren galdetegia, eta hori, orduan hasi ginen begiratzen eta konturatu ginen etzela ulertzen. Etzegoela hori ulertuko zuenik. Alde batetik galderak erantzuteko ezin zen ulertu eta beste alde batetik pentsatzen genuen. Eta nola egingo dute honen balorazioa? Nola honen interpretazioa ere ez genuen inolaz ere posible ikusten, ezta? Eta orduan, pentsatu genuen, hori ezin zela onartu, eta hori, gainera ikusten genuen, bi proiektu elkartzen zirela, eta nahazten zirela, hau da, Gurutze plazako berri egite hori, eta baita ere parkina, ez? Orduan, bata bestearekin, galdera berean bi gauzak sartzen ziren,
eta esaten genuen, nola, bi gauza desberdinak dira, parkina pribatua da, eta plaza berriz publikoa da. Eta horretara, plaza hori egiteko, 2 milioi tartiko aurrekontu bat dago eskatzen da. Hori dena ikusita, esan genuen, ez da posible, eta guk ezin dugu honetan parte hartu, ez dugulako bidezkoa ikusten. Orduan, plataformak errekurso bat aurkeztu zuen, esan ez, honen kontra, hori ez genuela bidezkoa ikusten, eta berrikusi beharra zela, errekursoa aurkeztu genuen, eta hurrengo asanblada batean, erabaki genuen ez genuela parte hartuko. Baina, irikitago gelditu zen, jendearentzat parte hartu nahi bazuen, baina berez, plataforma bezala ez genuela parte hartuko. Eta gainera, hori, genekien, nolabait Gurutze plazako berregate hori, udal partiduak bertan bera utzi ez duen, ez zutela onartuko hori, ez zegoelako presupuestorik azteko ez, eta aurrekonturik ez badago, hori. Eta horrela iritsi gara konsultara. Eta kontsulta momentu honetan irekita dago ez? Konsulta astelenean ireki zen. Hori da. Hasieran nori zuzenduta zehazki, publiko zehatz bati ez dago zuzenduta? Bai, zabalguneko publikoari zuzenduta dago. Horrere egin dituzte bi sailkapen, orain ez dakit zehatz-mehatz nola den, baina zabalguneko, bigarren zabalguneko jendeari zuzenduta dago, bai. Bale, kontsultarekin abiatu baino lehen aipatuzu egin zenutela ikerketa txikitxo bat ez, 5 parkin horren inguruan, dauden plaza libren inguruan, beraz, hitz egin dezagun lehenengo ikerketa horren inguruan, Marisa. Bale. Nuen prestaturik beste itxun pizka bat. Osa, badaudela 5 parkin ez? Badaude 10 minutuko distantzia oinez, Gurutzeko plazatik, 5 parkin daude, bata da Carlos III-koa, Balbartekoa, Blanca de Navarra plazakoa, autobus geltokikoa eta Zezen plazakoa. Horiek dira 10 minutu oinez daudenak. Eta horiek guztira badituzte 1850 plaza. Eta eginda kontrola udal APP-ko datuekin lagunduta, zenbait ordutan, egunean zehar, astelenetik ostirala bitarte, eta asteburutan ere bai, eta goizeko 9:00, 10:30, 12:30, 4:30, 7:30 eta 10:30, eta ikusi da, ez direla inoiz txandatze plazak betetzen, txandatze plazak dira rotazio plazak direnak, eta 5 horietan, ez dira, ordu desberdinetan kontrolatu dira, ordu horietan, eta ondorio ez daiteke beteago daudela, itxin pizkat, itxin, a ber, sistema hori, informazio sistema, udalak web horretan, app horretan eskaintzen duena, ez dagoela batere gaurkotua eta ahaleginak egin dira erregistroa egiteko, eta ikusi da bataz besteko okupazioa egunero 50%tik berakoa dela, bai? Beste ondorio bat da txandatze plaza libre 5 aparkaleku hauek guztietan eskatze gehien dagoen egunetan orokorrean gainditzen duela, bikoizten duela Zangoza kaleko aparkalekuan izanen dituzken plazak. 356 plaza horiek, baino gehiago, 600 gutxi gora bera izanen zirela. Eta bakarrik larun batzuetan, arratsaldeko 7:00-tik 10:00 bitarte, eta zenbait data zehatzetan ikuskizuna daudela edo, aldez aurretik jakinda, plaza libreen kopurua egunetik berakoa dela. Beraz, beharrezkoa ez litzatekela izango beste parkin bat eraikitzea. Plazak soberan daudela. Bai. Ongi kudeatu behar direla. Plaza libreen kopuruaren banatzea,
bost aparkalekuen artean, orain eginak dauden bost horien artean orekatua dela. Ekialdean daudenak dira Carlos III-koa, Blanca de Navarra eta Zezen plazakoak, eta horietan 950tik gorako plaza libre daude. Eta mendebaldean daudenak, kokaturik daudenak direla autobus geltokikoa eta baluartekoa, eta horietan 850tik gorako plaza libre daudela. Horrek esan nahi du, ez dagoela beharrik beste aparkaleku bat, lurpeko aparkaleku bat eraikitzeko. Eta udalak kontutan hartuko balu Txandatze plaza horiek guztiak bertakoentzako aparkaleku bihurtuz, egoiliarrentzako bihurtuz, konponduko lituzke lurpean aparkatzeko beharrak. Bai? Eta aurreko neurriarekin bat datorren enpresa konzesionaria guztien interesa zen. Horiek badituzte plazak okupatuta ez daudenak eta horrekin dirua galtzen ari dira. Carlos III-koa izan ezik. Eta gaur egun dituzten plaza guztiak komertzializatzeko modu desberdinetan, hileko abonua edo urteko abonuarekin. Gure ustez, udalak egin beharko luke ikerketa bat, zehazteko beharrak, eta guk baino baliabide gehiago dituztelako, bai? Eta Txandatze plaza bertakoentzat bihurtzearekin batera, azaleko aparkatzeko plazak beste modu batez kudeaturik, banaturik, egoiliarren lehentasuna kontutan harturik, egoiliar ez direnentzako aparkatzeko aukera murriztuz, eta horrela, haiek joanen lirateke lurpeko aparkalekuetara, Txandatze plazetara edo disuazio aparkalekuetara. Eta horrekin. Trafiko gutxituz erdigunean. Eta ikerketa honen berri badauka udalak? Osa, baditu datu hauek udalak, zuek ikerketa hau egitean parkinen plazena eta holan aurkeztu zenieten udalari edo ez? Bueno, konkretuki hau ez dakit, nik ez dakit txosten hau usatu zaien udaletxeko. Seguro aski, bai, claro, berez, bagenuen asmoa, udalarekin hitz egiteko, pues hori, hortako erabili genuen arartekoa, ez? Baina ez eman zigunez, eta gure ideia zen, datu hauek denak erabiliz, nolabait, lehenen komentatuguna, herritarren parte hartze hori bultzatzea. Baina hori, etzen ez eman, izan litik ez udalak ez izatea datu hauek, etzelako kasua eman, beraien itxiak egon dilako gure informazio osorako. Beraz, udalak astelehen honetan ez, ireki du lehen aipatu dugun kontsulta hori, eta irakurriko ditugu pixkat gainetik, ea galdeketa hori ulertzen den edo ez jakiteko, pixkat ze galderak egiten dituen, ulergarriak diren, eta gero nola egiten den boto hori, zenbat kontatzen duen boto horrek, eta barreko gauzak, ez? Bai, nik irakurriko ditut galderak. Lehenengoa da, ados zaude gurutzeko plaza eta inguruko kaleak berrurbanizatzearekin plazaren erdiko zuhaitzak mantenduta, horretarako badaude 3 aukera erantzuteko. A, bai edo nola ere, honekin joanen ginateke bigarren galderara, gero irakurriko dut. B, ez inola ere ez, eta horrekin berriro bigarren galderara, edo C, baldintzen arabera. Ze baldintzak. Erantzun daiteke jakin gabe zein den proiektua, eta herri kontsultaren xedea zein den. Bigarren, lehenengo bat galdera. Ados zaude gurutzeko plaza eta inguruko kaleak berrurbanizatzearekin plazaren erdiko zuhaitzak mantenduta? A, bai, lur gaineko aparkatzeko tokiak murrizten badira. B, bai, beti ere Zangoza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzen bada. Edo C, ez Zangoza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzen bada. Eta D, ez aparkatzeko tokiak murrizten badira. Zertaz ari gara? Aparkalekuaz? Ala plazaz? Hemen nahazirik daude 2 proiektu. Bata publikoa dena, parkina ez dena, eta bestea, berrurbanizatzearena, eta bestea pribatua dena.
parkinarena. Publikoa dena udalak ordaindu beharko luke, 2.500.000 euroko aurrekontua da. Ez dutena egingo, ez? Ez dutena egingo, ez dago dirurik, Hori da. gainera udala. Horrekin pasako ginateke bigarren galderara. Ados zaude Zangoza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzearekin? A. Bai edo nola ere. B. Ez inola ere ez. Hauek bi bideratzen zaituzte hirugarren galderara. Edo C. Baldintzen arabera, berriro. Ze baldintzak? Batek daki, guk behintzat ez. Ez dira inon aipatzen, ez da zehazten ere baldintza horiek. Eta bigarren bat, ados zaude Zangoza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzearekin? A. Bai, prezioa eskuragarria bada, zein da eskuragarria den prezioa, ia 32.000 eurokoa. B. Bai, gurutzeko plaza berurbanizatzen bada eta horrekin batera lur gainean aparkatzeko tokiak galtzen badira. Eta C. Ez bada gurutzeko plaza berurbanizatzen. Berriz bi proiektuak nahazirik aparkalekoa eta berurbanitzatzearena. D. Ez, baina ados egonen nintzateke gertuko beste leku batean jartzearekin. Aparkalekoa izanen zen. Eta hirugarren galdera, hementxe argi dagoen galdera bakarra. Baduzu autorik edo motorrik? A. Bai, B. Ez. Beraz, zer da galdeketa honen kontra dituzuen kexak edo arazoak, arazo nagusiak? Zer da aldarrikatzen duzuena? Herri kontsulta hau oso liantea farragosoa da. Badaude, 30 erantzun aparkalekoaren aldekoak, desoreka ikaragarria dago erantzunetan. Eta 6 erantzun aparkalekoaren kontrakoak dira. 100-tan, 183 iaia, bai etzaren alde, bai aparkalekoaren alde, eta 117 zetzaren alde, aparkalekoaren kontra. Eta nola eman daiteke botoa? Botoa eman daiteke online, gero telefonoz ere, 010 deituta, eta badaude fizikoki bi toki, bata da Mikael Aretoan, Plaza de la Cruzen bertan, eta bestea bigarren zabalguneko Zibiboxen, Blanca de Navarra plazan, dagoena, eta horietan badaude bi lagun, bai batean eta bai bestean, laguntzeko jendeari botoa ematen. Eta badaude aukeran erantzun batzuk akatsak dituztenak kontraesankorrak direnak, eta adibide bat jarriko dut. Lehenengo galdera, Pilik irakurriko du. Bai. Ados zaude gurutze plaza eta inguruko kaleak urbanizatzearekin plazaren erdiko zuhaitzak mantenduta? B. Erantzuten baduzu horri? Ez, inola ere ez. Gero, bigarren galdera. Ados zaude Zangotza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzearekin? C. Erantzuten baduzu? Baldintzen arabera. Bigarren bat galdera. Ados zaude Zangotza kalean lurpeko aparkaleku bat eraikitzearekin? B. Erantzuten baduzu? Bai, gurutzeko plaza berurbanizatzen bada eta horrekin batera lur gainean aparkatzeko tokiak galtzen badira. Horrekin erantzungo genuke aparkalekuari baietz, baina esaten du aldi berean ezetz eta baietz berrurbanizatzeari. Beraz kontraesankorra. Oso. Eta horrela badaude asko. Ematen du galdera hauek ikusita ez dela galdetegi hau pilotatu argitaratu aurretik. Eta bestela ezinezkoa da, ezin da ulertu, eta gero gaztelaniaz egindako galdetegian, lehenengo eta bigarren galderan agertzen da tu erregistroa, eta hirugarrenean ustez erregistroa. Berez egin dutela horrela presaka, ez? Kanporatu. Bueno, ez dakigu nork egin duen, nola egin den, ze presupuesto duen, ze aurrekontua izango du, ze gainera, lehenengo egin zituzten triptikoak, akatsasko zituztenez, bertan bera utzi zituzten, eta berriro egin zuten akatsa horiek konponduz.
bigarren aldia. Gero, triptiko horiek banatu dituzte bigarren zabalguneko portal guztietan. Hori denbora da, Eta orain, 2 pertsona daude, 4 pertsona daude botoa ematen laguntzeko aste osoan. Gero mediku bat kontratatzeko arazoak izango ditugu, edo maisu bat, baina begira. Hola dirua botatzea, gu nirentzat oso kontra. Diru publikoa da, gure zergetatik ateratzen den dirua da, eta nik uste dut kontu handiz egin behar direla aurrekontuak eta diru gastatzea. Zuen ustez zertarako atera dute galdetegi hau? Baietza agertzeko, Baietza baina ez lortzeko, dakigu bai. ze tratamendu Bai. izanen dituzten honen emaitzak. Ez dakigu, iluna da dena. Bertan, demoraldirako etena lortu genuen momentuan gaude. Guk pentsatu genuen, ideala izan zen, etena demoraldi batean ikusteko ze beharrak eta benetan beharrezkoa den. Ez dute inolako azterketarekin da aurkeztu dute. Orduan, nire ustez da, abere honek funtzionatzen duen. Aurrekoak ez zuen funtzionatu, abere honek funtzionatzen duen. Eta honek ez badu, urrengo bat egingo dugu, baietza hori lortzeko. Nola hartu zineten galdetegi honetaz? Egunkarietan ateratzen uste? Bai, egunkarietan, Ez zenuten jaso albistea zuzenean udalaren Gurekin ez Guk ez dugu hori jaso. Ez dute inolako gogorik gurekin hitz egiteko, gu irekiak hau da egin hitz egiteko, baina haie gure gandik badute esko irikia, baina guk ezin gara haien planetan eta sartu. Eta orduan plataformatik deusestatu duzue kontsulta hau, ez? Osa, zuek ez duzue beteko? Bai, egin zen asamblada bat plataforman, eta hor erabaki atera zen parte sartzeko kontsulta honetan, zeren ez dugu onartzen, nola dagoen planteatuta. Bueno, eta hori ez da bakarra. Astelehenean bertan, udaleko EH Bildu eta Kontigo Zurekinek aurkeztu zuten beste errekurso bat. Ikusirik, honek ez duela izankat ez buru. Legearen kontra doala, konsulta honek bere balioa zero dela, Eta orduan, aurretik guk aurkeztu genuen errekursoari gehitzen zaio astelehenean aurkeztu zutena. Bestalde, gaur goizean, albistea izan dugu, alkate izateari utziko diola, ez, Ibarrola, eta sartuko dela Joseba Ziron. Nola eraginen du hau proiektu honetan? Espero dut onerako izango dela. Irakurri dugu, akordio batera iritsi zen EH Bildu PSN-koekin, eta horren barruan dago Gurutze plazako parkina etetea. Edo bertan bera ustea. Beraz, gaur pozik esnatu zarete. Oso pozik, ari ginen hau prestatzen berri hon hori jaso dugunean. Bai, espero dugu hori, batzuk egongo dira pozik, noski, beste batzuk egongo dira zerre, hola da politika, baina guk uste dugu Asironek diru botatze honi beste modu batez egingo diola aurre. Egon dena orain arte benetan latza izan da. Gustatuko litzaiguke jakitea zer izan den egin den gastu guztia honen inguruan. Jakinda, segurazki inoiz etzela eginen parkin hau. Baina beraien burugogorkeri hori nabaria izan da. Zein da zuen urrengo pausua plataformatik? Zer eginen duzue orain jakinik Asiron alkate izanen dela? Berarekin kontaktuan jarri, asamblada bat egin horrela plataforma... Elkartuko gara, plataformako guztiok elkartuko gara eta horretan erabakiko dugu zer egin, zein den urrengo pausa. Nola joan da azten plataforma, hilabete hauetan zehar? Hasieran gutxiago zineten, orain jendea batu da, edo nola? Hor sortu zen WhatsApp talde bat, eta horretan sartzen ziren hori eskatzen zutenak, kalean, elkartzen ginean konzentrazioetan, gero jarraitu dugu beste taldetxo bat, grupo motor edo staff izenekoa, eta elkartuko gara astean behin, astero, orain arte, bideratzeko dauden gauzak, eta prentza aurrekoa egin zenean duela gutxi, herri kontsultaren aurrean, eta
eta jarraituko dugu biltzen. Baina aurrera pausoak eman dituzu, ez? Gutxinaka nabaritzen da aurrera. Lana ematen du. Hori da, ez? Ematen duela. Bai. Bueno, espero dezagun urrengo baten elkarrizketa egitean esatea ja parkineko obrak amaitu direla, ez? Hori da, ja loreak eta zuaitzak daude dela horren ordez, ez? Beste ikuspuntu. Udaberria iristen ere. Argia. Oso ongi. Farolillo gutxiago eta argi gehiago. Argi gehiago, hori da. argitasuna behar. Bueno, Pilar eta Marisa, mila esker, plazer bat eta aurrengo batera arte. Mila esker zuei. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Iparraldean egun euritsua izango da gaurkoa, eta ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da kostaldean. Goizean hemenka botako ditu zaparradak, eta ipar isurialdera mugatuko dira gehien bat. Hegoaldean ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean zaparradak handiagoak eta orokorragoak izanen dira, eta ez da baztertzen kostaldean ekaitzak jotzea. Mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, itsasetzean batez ere, eta arratsaldean ipar-mendebaldekoa nagusituko da. Tenperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta elur maila 1300–1500 metroren bueltan kokatuko da arratsaldetik aurrera. Ostegunean giro nahasiarekin jarraituko dugu. Zaparradak sarri botako ditu ipar isurialdean. Bereziki ekialdean non euria ugaria izanen den. Trumoi ekaitzak ere jo dezake goizean kostaldean. Ipar-mendebaldeko haizeak gogor joko du haizegunetan goizean. Temperatura zertxobait gehiago jaitsiko da eta elurkota 1200–1400 inguruan kokatuko da. Dakizuen bezala, Euskal Herria Bilduk, PSNek, Geroa Baik eta Kontigo Zurekinek zentsura mozio bat aurkeztu dute Iruñeko udalean gaurko goizan. Gaur, datorren abenduaren 28an, Joseba Asiron Saez Iruñako alkate egingo duen bideari hasiera eman diogu. Berri ona da. Berri oso ona dela pentsatzen dugu Iruñan bizi eta lan egiten duten pertsonentzat. Berri ona da hiriari gizarteak eskatzen zion bultzada aurrerakoi eta anitza emango diolako. Eta berri ona da ere, azkenean indar politiko aurrerakoiak ados jartzeko gai izan garelako. Ados jartzeko ez bakarrik udal gobernu bati oposizioa egiteko, baizik eta gobernu alternatiba bat eta norabide alternatibo bat proposatu ahal izateko. Urrats hau posiblea izan da PSNek eta EH Bilduk Nafarroan lortu dugun akordio politikoari esker. Akordio politiko horrek posible egiten du orain arte ezinezkoa izan dena. Prentsaurreko honen helburua da akordio hori zuei aurkeztea eta beste alde batetik hurrengo urratsak gobernu osaketarako eta programaren osaketarako zein izango diren azaltzea. Lehenengo nik azalduko dizuet akordio hori eta gero Joseba jarraian azalduko dizue zein diren jarraitu beharreko hurrengo urratsak. Akordio politiko honen oinarrian Nafarroako Alderdi Sozialistak eta Euskal Herria Bilduk hiriaren egoeraren inguruan egiten dugun diagnostikoa dago. Alde batetik, bat gatoz, UPN-ren udal gobernuek hiri honentzako suposatzen ari duten paralisi eta blokeoarekin. 5 urte aurrekonturik gabe, indar politikoen arteko adostasunak josteko ezintasunarekin, eta Iruñako udala Nafarroako gobernuaren oposiziorako tresna bezala erabiliz. Eta bestetik, sinatzen dugun bi alderdiok ere bat gatoz, beharrezkoa zela Iruñako jendeak eskatzen dionari erantzuteko. Eta jendearen iritzia zen, beharrezkoa zela indar politiko aurrerakoien
arteko adostasunak ereitea. Eta gaur esan dezakeguna da, horixe dela justu egin duguna akordio honen bidez. Akordio honek garai berri bat irekitzen du Iruñarako. Iruñaren aldeko akordio bat da hau. Lehenetsi eta balioan jartzen duena adostasuna. Eta sinatu dugun bi indar politikoen aldetik hainbat konpromiso hartzen ditugu lerro horretan aurrera egiteko. Akordio honetan jasotzen diren konpromisoak 3 ardatzetan laburtu ditzakegu. Lehenengoa, Iruña bizikidetzaren hiria bilakatzeko konpromisoak. Bigarrena, hiria hobetu eta orain arte geldituak egon diren proiektu ezberdinak aurrera ateratzeko konpromisoak. Eta hirugarrena, akordio hau garatzeko mekanismoak eta tresnak. Lehenengo ardatzari dagokionez, bizikidetzari dagokionez, lehenik eta behin Iruña memoriaren, justiziaren eta erreparazioaren hiri bihurtzen lagunduko duten ekimen guztiak sustatzeko konpromisoa hartzen dugu. Ildo horretan, besteak beste, konpromiso hartzen dugu Nafarroako gobernuaren eskutik Iruñeko lehenengo elkarbizitza plana egiteko. Konpromisoa hartzen dugu ere, etaren indarkeriak eragindako biktimak aitortzeko, erreparatzeko eta ez humilatzeko. Bai eta motivazio politikoko biktimak aitortzeko, erreparatzeko eta ez humilatzeko konpromisoa ere. 16/2019 foru legeak esaten duenari jarraiki. Bigarrenik, euskara gure hiriko bi hizkuntzetako bat dela baieztatzen dugu. Eta hizkuntza gutxitua den heinean, berau bultzatzeko konpromisoa hartzen dugu. Hirugarrenik, konpromisoa hartzen dugu indarkeria matxistaren aurkako borroka bultzatzeko. Bai udaletxetik eta baita ere eratu litezkeen gune herritarrak sustatuz. Eta bukatzeko, hiri seguru, justu, baketsu eta inklusiboa bultzatzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Eraso sexistarik eta homofoberik gabea. Akordio honen bigarren ardatzari dagokionez, hiria hobetzeko hainbat egitasmo akordatu ditugu. Eta gure ustez lehentasun hauek indar aurrerakoi guztien adostasuna jasoko dute. Besteak beste, etxe bizitzarena, Sarasate pasealekuaren berurbanizazioarena, erorien monumentuaren eraikinean eta haren inguruko eskuartzea, Pio 12. korridore jasangarria, herripagainari behin betiko konponbidea ematea edo Sanduzelaiko biribilgunea, besteak beste. Hirugarren ardatzari dagokionez, konpromisoa hartzen dugu Iruñean 2024ko aurrekontuak ahalik eta azkarren aprobatzeko bideari ekitea. Nafarroako gobernuarekin lankidetzan aritzea eta hartutako konpromisoen jarraipena egiteko batzorde bat martxan jartzea. Guztiarekin Nafarroako Alderdi Sozialista eta Euskal Herria Bilduren artean egindako akordio hau, akordio ona dela uste dugu. Akordio on bat bere balio handiena duena, hain ezberdinak garen bi kultura politikoren artean adostasunak eraikitzeko baliotzea. Akordio honek aukerak ematen dizkigulako gehiengo sozial eta herritarren alde elkarrekin lanean aritzeko. Eta utzidazue amaitzeko gaur Iruñan urrats historiko hau ematea posible egin duten zuhurtzia, ardura, erantzunkizuna eta zintzotasuna ere goraipatzea. Gaur aurrera begiratzeko unea da. Eta zentzu horretan ere,
gaur alderdi sozialistak, Nafarroako alderdi sozialistak emandako urratsa balioan jartzen dugu. Gaur, zerbait berria hasten da Iruñan. Eta hitza ematen diot Joseba Siron Saezi, Iruñako hurrengo alkateari. A ver si no tiro nada. Bueno, egunon eta buenos días. Eskerrik asko gaurko prentsaurreko honetara etortzeagatik Mirenek esaten zuen orain dela momentu bat hori ez, gaurkoa oso egun garrantzitsua dela, oso berezia gaur hemen Iruñan, ez, hainbeste maite dugun eraikin honetan harri garrantzitsua jartzen ari gara, ez dakit lehenengoa edo bosgarrena, seigarrena edo zein den, baina oso importantea da dudari gabe. Decía, repitiendo un poco lo que planteaba Miren, que bueno, es cierto, hoy colocamos aquí en Iruña, en este edificio que tanto queremos, que llamamos Pamplona Iruña, colocamos una piedra muy importante, una piedra importantísima para la ciudad y para su futuro. Queremos dejar atrás de una vez años de parálisis, años de bloqueo, de pérdida de oportunidades para Pamplona y ponernos a trabajar desde ya en dar respuestas a las necesidades que la gente nos está planteando todos los días. Horregatik, esan nahi dudan lehenengo gauza, eta horregatik esango dute euskaraz eta erderaz, horregatik oso importantea da, esatea, mantentzen dugula, kontserbatzen dugula, lehenengo egunean, lehendabiziko egunean, genuen ilusioa, indarra eta hiriarekiko compromisoa. Mantengo en primera persona, mantenemos todo el grupo que los veo por ahí detrás, el compromiso, la fuerza y la misma ilusión que teníamos desde el primer día para trabajar por esta ciudad que tanto queremos. Voy a dar en primera persona y vamos a dar todo el grupo lo mejor de nosotros y nosotras para que esta ciudad sea de verdad una ciudad donde prive la convivencia, el entendimiento y el consenso, que son tan importantes para avanzar, para que sea una ciudad de verdad de vanguardia, que ponga por delante de todo a las personas la mejora de su vida, la mejora de sus cuidados y, por supuesto, también el medio ambiente. Queremos y, sobre todo, creemos que Pamplona, Iruña, tiene que ser una gran ciudad. Y tras la parálisis a la que se ha visto sometida durante estos últimos años, vamos a ponerla a andar desde ya. Vamos a movilizar todos los recursos disponibles para conseguir los retos más importantes que tenemos como ciudad en este momento. Toda la energía y el trabajo que hemos ido realizando durante años, muy largos años de oposición, los vamos a convertir ahora en impulso para generar proyectos, para generar ideas y mejoras en los servicios. En este mismo acuerdo que acaba de desgranar Miren hace un momento, tenemos algunos de los retos más importantes para estos próximos años sobre los cuales vamos a trabajar de manera inmediata. Y me vais a permitir que cite algunos. Vais a comprobar que son proyectos de ciudad, proyectos largamente esperados y que se han visto perjudicados, retrasados en no pocas ocasiones por la incapacidad de UPN para llegar a acuerdos con otras fuerzas y también por su incapacidad para respetar las mayorías que se iban manifestando en cada uno de los plenos. Ahora, en breve, todos estos proyectos, todas estas ideas, todos estos temas de ciudad que se han visto bloqueados durante años van a ser una realidad. Lo van a ser, además, en muy breve plazo de tiempo. Las mencionaré, si me permitís, primero en euskera y luego en castellano. Lehenengo eta behin, etxebizitza sozialeko plana, Sarasate pasealekuaren berrurbanizazioa, erorien monumentoaren inguruko interbentzioa, Pio 12. etorbidearen inguruko irtenbide proiektuaren amaiera, herripagainari eman beharreko irtenbidea behingoz ematea, Sanduzelai auzoko errotondaren inguruko ideien lehiaketa, Zangoza kaleko parkinaren proiektuaren gelditzea eta bide batez baita ere bigarren zabalgunean dauden aparkatzeko arazoen analizia,
eta 0-3ko plazak handitzea bi irizpideen azpian. Hau da, berdintasuna eta oreka. Bi hoiek irizpide izaki. Como decía, esos proyectos prioritarios de ciudad serían, por ejemplo, entre otros, un plan social de vivienda en colaboración con Gobierno de Navarra, la reurbanización del Paseo de Sarasate con ambición y buscando desde luego el mayor consenso posible, la intervención en el monumento a los caídos y su entorno con participación ciudadana y desde una perspectiva de memoria democrática. El impulso a la movilidad sostenible con proyectos que favorezcan los desplazamientos peatonales y ciclables, así como el uso del transporte. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.